munduko liburu metarik altuena. Lukas erabat sinetsita zegoen hegan egiteko jaio zela. Orduak pasatu altzituen txoriei begira, edo urrutian zerua zeharkatzen zuten hegazkinen lurrun astarnei segika. Lukasen nahia hegan egitea zen. Horretarako, hego mordoa fabrikatzen saiatu zen. Hego handiak, hego txikiak, lumadunak, paperezkoak edo kartoizkoak. Bere helburua betetzen lagunduko zion edozein asmakizun. Baina ezer, ez zuen inolako arrakastarik izan. Bien bitartean, bere amak gelara sartzean? Lukas, zertan ari zara? Baina Lukasek ez zuen amore ematen. Gabon guztietan gutun bat idazten zion Olentzerori. Mesedez, mesedez, mesedez! Benetan hegan egiteko ego batzuk eskatuz. Baina, bai harrigarria. Olentzero urtero okertzen zen, eta ezertarako balio ez zuten jostailuzko ego batzuk oparitzen zizkion. Bere urtebetetze egunean, tartako kandelei putz egin eta aurreko urtebetetze guztietako desio berbera adierazi ostean, amak esan zion. Badira hegan egiteko beste modu batzuk, Lukas. Eta liburu bat jarri zion eskuen artean. Hasieran, Lukasek ez zion ulertu. Baina lorategian eseri eta besterik gabe irakurtzen hasi zen. Eta hainbeste gustatu zitzaion amak oparitutako ipuinura, hasi eta buka irakurri baitzuen. Eta hara non, ia konturatu gabe, beste liburu bat hartu zuen. Eta gero, beste bat. Eta beste bat gehiago. Liluratuta geratzen zen kontakizun haien bitartez aurkitzen, ikasten edo imaginatzen zuen guztiarekin. Liburuak etengabe irensten hasi zen. Eta zenbat eta gehiago irakurri, orduan eta bizkorrago irakurtzen zuen. Laister, egongelako apalategiko ipuin guztiak amaitu zituen. Eta baita arrebaren gelakoak ere. Konturatu zenerako, lorategi guztia, liburuz josita zeukan. Liburuekin meta bat eratu, metaren gainean eseri, eta liburu gehiago eskatu zuen. Gehiago! Mundu guztiak eramaten zizkion liburuak. Lagunek, auzokoek, auzokoen lagunek. Musika irakasleak, aitonak, baita enparantzako okinak ere. Hala, liburu meta hura gero eta handiagoa zen. Eta bapatean, Lukasek handik jaizteari utzi zion. Ez da jateko edo lo egiteko ere. Ama, arreba, eta baita zuhiltzaileek ere, asmoa burutik kentzen saiatu zitzaizkion, baina Lukasek irakurtzen jarraitzea besterik ez zuen buruan. Auzokoen liburuak amaitu zituenean, furgonetak iristen hasi zitzaizkion, udal liburutegitik. Liburu meta gero eta ahultuagoa zen. Eta liburu metaren albistea bolo-bolo zabaldu, eta telebistan ere agertu zen. Haren berri jakin bezain laster, jendea bazter guztietatik etortzen hasi zen. Denek ezagutu nahi zuten liburu meta entzutetsua. Bien bitartean, hartaz guztia sohartu ez, eta Lukasek irakurtzen eta irakurtzen jarraitzen zuen etengabe. Kontakizun bakoitzak bidaian eramaten zuen beste lurralde batzuetara. Historiako gauza harrigarria jakinarazten zizkion, pertsonaia berriak ezagutarazten, edo errealitatetik kanpoko munduak imaginarazten. Eta halako egun batez, bapatean, ulertu egin zuen amak zer esan nahi zion. Berak, hegan egiterik ez bazaukan ere, beraren irudimenak bai. Izan ere, ohartu zan, lehen libura irakurtzen hasi zanetik,
etengabe egan eta egan aritu zela. Eta une horretan bere liburumetatik jaitsi nahi izan zuen, amari horren berri emateko. Ui, baina nola? Eta orduan, bere irudimenak, beste behin, egan eraman zuen.